Aitortu nahi dut eta ez dakit zer esan. Nire bihotza utzik dago. Amildegia nire aurpegi aurrean jarritako izpilu bat bezalakoa da. Nire begitartea ikusten dut, eta begiratzerakoan nire izaeraren mespretxu sakona sentitzen dut. Gizakiaren ganako axolagabetasuna bizi nahi zen gizartetik urrundu nau. Orain, mamu ez beteriko mundu batean bizi naiz. Fantasia eta metxen gatibu. Niri pasan astean deitu zidaten, labur metrago egiteko, eta zan zidaten Inmar Bermani ingo geniola olako omenaldi txikitsu bet, el séptimo selloko pelikulari. Epa, nor zara? Epa, nor zara? Heriotza. Eta berez agertu behar ginen, heriotza eta biok xake partia bat jolasten. Hiri honetan jaio eta hil egingo naiz. Bizi oso bat daramat bertan. Zertarako esaten didazu hau? Ez dakit zergatik, baina burura etorri zait. Hiri hau maite duzu? Maite dudan guztia gorrotatzen da. Nola bertan agertzen ziren plano kontraplanoak, gaur egun ezin dira berriz ere egin. Ze kriston kagadia da, eta azkenien egiten duzuna da joditu omenaldi bat egin baino. Ui, muikor bat, amata muikorrak, hostiat! Xake partida honetan, berez nik galdu behar nuen eta, karo, logikoa den, nork irabaziko du heriotza, noski. Maestro, egun egurre! Hostia, markatu! Maestro, egun egurre! Hostia, markatu!